auto politiko jakin batengatik zigortua izatea. Hau ez da zerbait arraroa, errepresioa eguneroko ogia daukagu, ezaguna daukagu. Polizia, prentsa eta beste mila instituzio hor daude zilegi den politika babestu eta zilegi ez den politika zigortzeko. Ze fenomeno eskutatzen ditu errepresioak, ze funtzioa dauka, nola erabiltzen da, ze forma hartzen ditu, errepresioa berdina da guztiontzat, eta nola sostengatzen da errepresioan eta bortizkeria oinarritzen den gizarte bat. Hau eta askoz gehiago gaurkoan Burdin Asian. Europa está en guerra. Europa está en guerra. Estamos en guerra. Quien quiera paz, se prepare para guerra. We must act like any wartime. Nous sommes en guerre. Ongi etorriak, beste egin ere Burdin Asiara. Gaurkoan haizeak, beste aurkezleak ezingo hemen egon, beraz nirekin konformatu beharko zerate, baina lasai, konpentsatzeko badugu maiz zoragarri bat gurekin. Eskubitik hasita, sektore bizkaitarra dugu, Peio Armazalarekin hasita. Bueno, bizkaitarra edo arabartua dagoeneko, baina gabon bai. Arabarra, onartzen da. Naia Santander. Kaixo gabon. Urretxutik Matxin Aranburu. Gabon. Eta beti izan behar dugu bizkaitar merkatu nafartar bat mailan, hemen Ander Goiatxe gurekin. Hemen nago presentziari bermatzen. Dibertsitatea bermatzen dugu hemen. Beti bezala, programa guztietan bezala, azken astetako berri nagusiak errepasten hasiko gera, bertako aktualitate politikoari lanketa bat emateko. Migratzaileak eta mugabidea berriz albiste urriaren 27an sare mafioso bateko 7 pertsona atxilotu zituzten Hego Euskal Herrian migratzaileak legezkanpo dirutruk Frantziar estatura eramateagatik. Gero eta larriagoa den egoeraren beste aurpegi bat, baino ez da hori. Asteburu horretan bertan 100 migratzaile baino gehiagok igaro zuten Irungo mugabidea. Gainera, gero eta gehiago dira bidasoatik igerian gurutzatzeko erabakia hartzen dutenak. Unibertsitate Indar Batasunak eta Arrakala emakume taldeak deituta jendetza bildu zen Donostiako kampuseko arkitektura fakultate aurrean. Izan ere, urri hasieran irakasle batek hainbat ikasleri egindako erasoa da bertan salatu zutena. Irakasle batek zakila atera zuen zenbait ikasleren aurrean bertan besteak beste normaltasun guztiz eskolak ematen jarraitzen duela ere salatu zuten. EHUk bere irudia ez ikintzeko gertatutakoa eskutatu duela salatu dute. Legealdi berrirako aurrekontuak adosteko negoziazio betean dira alderdiak Hego Euskal Herrian. Eusko Jaurlaritzak inoizko aurrekontu sozialenak deitu dituenak onartu nahi ditu. 13.108 milioi euroko aurrekontua izango da. Aurten baino 888 milioi gehiago. Gobernuak gehiengoa badu ere, Vox alderdiarekin izan ezik, gainerakoekin negoziaketak abiatuko ditu orain. Eta abenduaren 28an bozkatuko dute diru partida legebiltzarrean. Nafarroan berriz PSN-erekin itxi du 2022ko aurrekontuen aurreakordioa EH Bilduk urriaren 27an sinatutako aurreakordioarekin aurrekontuen alorrean. PSN eta EH Bilduk sinatutako 3. akordioa izango da. Tartean izango direla espero da, Geroa bai eta Podemos ere. Peajerik ez bizitzaren garestitzea gelditu lelopean, Deba-Bailarako eta Goierriko Kontseilu Sozialistek A636 autobidearen ordainsariaren aurkako kanpaina abiatu dute. Izan ere, Gipuzkoako Foru Aldundiak urtarriletik aurrera jarri nahi du martxan ordainketa sistema.
Dira, badago zer esan aktualitate guzti honen inguruan, beraz, nahi zuen errima eta neurrian, hasi komentatzen. Hasiko naiz nire kasua, ez? Bideoan agertu den ordenari jarraituz, migratzaileen auzia, beste adibide bat izan dugu, ez? Migratzaileek bizi duten egoera benetan muturrekoaren adibide. Kasu honetan mafiosoak izan dira, baina azkeneko hilabetetan ere heriotzak, itota hil diren kideak eta lehen planora iritsi dira, ez? Eta benetan salagarria eta oso deigarria da, benetan honek ze dimensio hartu dezakeen eta ikusteko dago oraindik ere nola bukatuko den, ez? Bestetik, nik aipamen egin geneko nuke ere, Uiberen jardun politikoak desenmaskaratu duen azken kasu edo eraso matxistaren auziari dokienez, eta salatzea, ez? Hola laburki, berriz ere HUk eramaten duen edo erabiltzen duen pantalla politika, ez? Holako auziak benetan eskutatzen saiatzen da, alfombra azpian hor zagorra sartu ibiltzen da, eta benetan honek berriz ere adierazten du EHUk benetan instituzio bezala dauzkan mugak eta dauzkan ezintasun nabariak. Besterik, Karpenik? Nik peajen auziari helduko nioke eta hor gai interesgarria iruditzen zait, abiatutako dinamikagatik, hau ere datorrelako momentu batean zeinetan gobernuak iragarri duen autobia guztiak ordaindu beharko direla, eta pixka bat aipatzea ze irakurketaren baitan abiatu den dinamika hau, batetik bizitzaren garestitze orokor baten eta progresio baten baitan kokatuta hau, hemen bertan aipatutako elektrizitatearen auzia eta beste hainbat kasu, eta horren aurrean alderdi politiko instituzionalek daukaten ezintasuna zera guzti hori geratzeko, ezta? Beraz, aipatzekoa dinamika hau abiatu dela perspektiba komunista batetik eta Bergara eta Beasain arteko bidezarira mugatu beharrean testu inguru orokorrago bati erantzuteko asmoz eta horra begira indarrak metatzeko lurarekin. Gai garrantzitsua gainera, polemikoa izango dena eta zer esan handia emango duena. Beste berrien inguruan, nola izoletik Karpenik egiteko? Nik uste, behiratu nahiko nioke trintxeraren bestaldera, ez? Alde batean, euskagu betikotzen diren eta estaltzen arintzen diren eraso matxistak, bizitzaren garestitze bat, peajeak, argiaren igoera eta bar, eta bien bitartean bideoan ikusi dugunez, historiako aurrekontu sozialenak onartuko dituen, onartuko omen dituen Eusko Jaurlaritza, Nafarroako gobernuak ere aurre akordio bat itxi du EH Bildurekin, ikusi genuen Arnaldo Otegi ere duela gutxi esan ez nola ia baldintzarik gabe babestu beharra zegoen PSOEren gobernua esan nuke txamponaren bestaldea, eta uste dut notizia hauek batera hartuta erakusten dutela alderdi sozialdemokraten impotentzia benetan politika sozialak aurrera eramateko. Aurrekontuak onartzen dituzten nolabait pantalla edo itxura sozial baten aitzakiarekin edo inkluso sozialki progresista izateko edo ahalik eta progresistenak bihurtzeko aitzakiarekin, baldintzatzeko aitzakiarekin, eta nik hainbat elementu seinalatuko nituzke, alde batetik behin eta berriz errepikatzen dira akordio berak askotan betetzen ez direnak, ez dakit zenbat aldiz sinatu duten erreforma laborala bertan bera geratuko dela jakin badakigunean, Europar batasunak derogatu, moldatu edo dena delakoa egingo duela egungo erreforma edo egungo legedi laborala, nola hartzen diren neurriak izaera soziala izan dezaketenak, baina izan burokraziaren gatik, aurreko programan aipatzen ziren hainbat kontuen gatik, ezer ezean geratzen direnak. Azken instantzian, eta, nik esango nuke azkenean nola aurrekontuekin blindatzen den Europatik datorren politika guztia eta nola langile aristokraziaren alderdiak, EH Bilduk eta Podemosek nagusiki azkenean paper bat jokatzen duten itxura progresista bat eman nahian eta impotentziatik jendartearen sektore bat aurrekontu hauetara txertatzeko eta politika hauetan integratzeko. Honekin ez dut esan nahi, horretako borondatea dutenik, hori beste programaten epaitu beharko litzateke, baina hori da uste dut ondorio argienetako bat. Nik igual hor gehitzeko Peiok esan duenaren hildotik, iruditzen zaidalako importantea hitz egin izan dela zelan ez den ukatzen ezkerreko alderdiek eduki dezaketen borondate bat gaur egun proletariotzak dituen eguneroko arazoei irtenbide bat emateko, baina
borondate horrek ez duen ekartzen benetan errealitatean intervenitu eta hori iraultzeko gaitasuna. Zentzu horretan, uste dut importantea dela askotan planteatzen diren aldarrikapen horiek naizta badukaten oinarri bezala eguneroko errealitate miserable hori benetan errealizatzeko gaitasuna ez daukaten heinean betetzen dutela funtzio amortiguatzailea edo bake soziala mantentzekoa. Eta horregaitik hitz egin beharko genuke nire ustez, ez burgesiaren alderdi ezberdinen inguruan, edo ezkerreko alderdien eta eskumako alderdien inguruan, baizik eta burgesiaren alderdi bakar batetaz, zeinak ordezkatzen dituen ñabardura diferenteekin, baina burgesiaren mundu ulerkera eta burgesiaren proiektu politikoa bere osotasunean. Burgesiaren alderdien baitako alderdi politiko ezberdin hauek, ados jarri dira edo hitz egiten ari dira aurrekontuak aurrera ateratzeko, eta bada beste gai bat non ados jartzen diren, eta hori errepresioarena da. Hori da, hain zuzen ere, gaurko programan izpide izango duen gaia. Elkarbizitzarako urratsa egin du, eta berriz ere albiste onak ekarri dizkiogu gure herriari. En una democracia plena, y la democracia española es una democracia plena, resulta inadmisible el uso de cualquier tipo de violencia. No hay excepción. Que seguimos construyendo puentes mientras otros construyen trincheras. Os corresponde a las y a los jóvenes participar con vuestras ideas y con vuestra visión crítica en la reflexión y en el debate sobre el modelo de convivencia. Herri honen elkarbizitza, bakea eta etorkizuna. Errepresioaz hitz egiteko, koiunturako berri bat hartuko dugu ere. Kasu honetan, duela aste pare bat atera zen El Mundo egunkarian, militante sozialista ezberdinen inguruko informazioa publiko egiten, eta orokorrean mugimendu sozialistaren inguruan reportai bat, hainbat gezur kontatzen zituena, eta difamazio horren bitartez, kanpaina moduko bat egiten zuena mugimendu sozialistaren lan politikoaren inguruan. Gai hau edo berri hau koiunturala da, errepresioaz sakonago hitz egingo dugu gaurko programan, baina puntu horretik hasi gaitezke. Errepresioa orokorrean hausnartzeko lehenengo ulertu behar dugu, holako gertaera batek, adibidez, El Mundon gertatutakoa, nola identifikatzen dugun, ze funtzio ditu, nola ulertu behar dugu, pixkatu horretik hasi gaitezke. Asko hitz egin da horri buruz, esan atera zanetik berehala izan zer sozialetan eztabaida edo horren zabalkundea eta asko hitz egin da eta asko hitz egiten danen gertatzen danez askotan kriterio gutxirekin, ezta. Nire ustez lehenengo aipatu beharko genukena kasu honetan da zer dan erreprimitzen dana. Eta esango nuke kasu honetan erreprimitzen dana dela langileriaren antolakuntza politiko independente bat. Alegia, burgesiaren lehen nahiak aipatu den burgesiaren alderdi horretatik kanpo dagoena. Nik igual hor, nahiko nuke matizatu edo ideia bat gehitu, iruditzen zaidalako ados egon da antolakuntza independentea dela erreprimitzen dena, zer den benetan ulertzen dugun antolakuntza independente bezala, iruditzen zaidalako badaudela zenbait sektore euren burua daukatenak sistema kapitalistatik kanpo antolatzen diren talde edo espresio autonomoak bezala edo independenteak bezala. Esate baterako nire ustez proiektu autogestionarioak edo sistema kapitalistaren portaerak beste modu batean garatzen dituzten proiektuak adibidez, esate baterako diruaren mediazioari gabeko talde komunalak edo dena delakoa, nire ustez horiek per se ez dira hainbeste antolakuntza independientea, en tanto que ez duten benetan gaitasunik alderdi sistema hori edo burgesiaren alderdia bere osotasunean gainditzeko ez daukatelako potentzialitate politikorik benetan klase gizartea abolitu eta klaserik gabeko gizarte batera ikitzeko. Hori hola, nik azkematen esaten nuen kanpo dauden horiek izan daitezke ez zuka ipatu dituzena, izik eta buruan dituna dira igual errotxatako gaztetxean kasua eta bar, eta esan dakoa erreprimitzen dana, kasu honetan alderdi komunista bera ez da esan existitzen denik, proiektua besterik ez da, baina kasu honetan hori gorpuzteko potentzia edo aspirazioa daukaten talde txikiagoak, talde zelular horiek, nola ez esateko. Gero ere, kasu matxin hor,
El Mundoren artikuluak izan du bere dimensioa, Errotxapeako prozesu judizial horrek ere badu berea, baina badire ere errepresioaren forma askoz ere txikiago batzuk edo halako dimentsio hartzen ez dutenak, ez? Eta errepresio ekonomikoa izan da, azkeneko urte hauetan, estatuaren partetik mekanismo funtsezkoenetako bat, ez? Azken finean militantzia politikoa edo aktibitate bat egiten duten kideak ekonomikoki itotzen baldin badituzu, horrek asko zaitzen du euren gaitasuna, ez? Egunerokotasunean aritzeko. Gero ere, nik uste kontuan hartu behar dela, azken finean errepresioaren kontu hau indar korrelazioaren auzi bat ere badela, ez? Botere kuotak zenbat eta txikiagoak izan, gure partetik, langilearien partetik, orduan eta vulnerableago gaude, baina aldi berean ez dugu halako garrantzirik, ez? Aipatu duzu ez, gaude zentraltasunean, eta nik uste ere hori kontuan hartzeko beste auzi bat dela. Aipatzeko ere, El Mundoko artikulu horretan, nire ustez, elementu zentral bat zen, hemen Euskal Herrian bizitako esperientzia politikoarekin, eta batez ere katxorro eta aipamen hauekin, etaren auzi guztiarekin egiten zuten lotura, ez. Eta nik uste hor ere, argigarri edo argi gelditzen dela, estatuak nola erabiltzen dituen aurreko ziklo politikoetan edo pasatako ziklo politikoetan montatu dituen struktura judizial guztiek, aparatu judizial guztiek, zuzenean ziklo politiko horiek amaituta egonagatik ere, espresio politiko berriei zuzenean horiek aplikatu eta zuzen horiek anulatzen saiatzeko, ez. Hori nabarmena da eta egia esan, bere baitan erortzen den edo argudio arrazionalik ez duen irakurketa bat izan arren, bai dela mekanismo oso erabili bat, hori estatuaren partetik. Oso puntu interesgarria txertatu duzu hor, eta ondo eztabaida ritmo hona izan ari da, baina gehituko dugu elementu hau. GKS-ek esan bezala ez da zerbait espezifikoa errepresioaren fenomenoa Euskal Herria edo Euskal Gazteria edo denalako identifikatu nahi den sektore hortara, orokorra den zerbait da, baina bai egia da, baina Goiatxek gehitu duen bezala, eragina nabarmena dela aurreko ziklo politikoak edo berak esan duen aurreko aparataje horrek nola eragiten duen, ez? Aipatu ditzakegu adibide piloa. Lege antiterrorista, alderdi legea edo lei de partidos, gorazarrea edo apologiaren delitua adibidez, gehien erabiltzen denetako bat da, Audientzia Nazionalan, ez? Kasu pila egon dira azken urteetan. Orduan guztiaren nola egiten du, errepresioaren fenomeno orokorrean, okertzen du, ze baldintza sortzen ditu, pixkat hortan sakondu nahi batzu edo? Bai, nik hor aipatuko nuke hori, errepresio, bere iztuko nituzke bideia, alde batetik noski errepresioa ez dela Euskal Herrian ematen den fenomeno espezifiko bat, eta ere gehiago esango nuke ez dela Euskalduntasunaren aurka erabili den tresna bat bere horretan, baina egia ere, tokian toki, burgesiak eta aparato errepresiboek elementu aproposenak aukeratzen dituztela dagokion mugimendu edo espresioak kriminalizatzeko. Ikusi dezakegu nola hemen eta erakunde armatuarekin loturak egin ditzaketen, nola Madrilen edo beste zenbat kasutan Graporekin edo bestelako talde armatuekin loturak egin ditzaketen, baina ez soilik horiekin, esango nuke ere arbitrarioki egin daitezkela loturak, izan Sobietar Batasunarekin, izan beste esperientzia batzuekin, hainbat helbururekin. Alde batetik uste dut, bilatzen dela mugimenduen estigmatizazio eta karikaturizazio bat, nolabait lotura horiek egiten direlako, porrot estrategiko eta historiko bat jasan izan duten esperientzikin askotan, alde batetik hori. Gero aipatuko nuke ere, horrek albidetzen diola, estatuari batzuetan talde armatu edo borroka forma zehat batzuk konbatitzeko erabili duen ingenieria juridiko hori beste kasu batzuetan aplikatzeko aipatu duzu, ez? Audientzia Nazionalean zenbat eta zenbat apologia kasu epaitzen diren erakunde armaturik ez dagoen testu inguru batean. Pentsatzen dut peio, horre ere buruan izango ezula Altsasuko gazten kasua adibidez, hor sartuko zenuke? Bai, nik Altsasukoen kasua kokatuko nuke aurreko borroka zikloaren azken errepresio espresio baten baitan edo jakinik auzi komplexu eta polemikoa dela. Izan ere, aipatu dute Euskal Gazteria bere horretan edo Euskal Duntasun hori ez dela kriminalizatua. Euskal Gazteria esan dut askotan El Mundoko irakurketaren harira bai hitz egiten zelako Euskal Gazteriaren kontrako erasoez eta bar. Baina, uste dut aurreko borroka zikloari erreparatuta, bai ulertu izan dela errepresioa Euskal Gazteriaren kontra nolabait ezker abertzale historikoaren, oda nazio askapen mugimenduaren estrategiak
lortzen zuelako hegemonizatzea euskal gazteriaren identitate hori, edo subjetiboki horrela perzibitzen zelako. Euskal gazteria zen nolabait, edo lortzen zen izatea, nazio askapen mugimenduaren proiektu politikoa babesten zuen gizarte sektorea, eta hori da, erreprimitzen zena, azkenean borroka armatuaren babesa, eta proiektu hori desagertzen den neurrian, nire ustez, ez du zentzurik esateak euskal gazteria erreprimitzen denik, ez? Estatuak ez du erreprimitzen beken bertso sale finala ikusteko sarrerak 4 hilabete lehenago erosten dituen bertso friki hori, edo txistu klasetara joaten den euskalduna, euskal selekzioarekin, kamisetarekin poteoan ateratzen dena. Forma horiek perfectamente asumitu ditzake momentu honetan. Bota ideiak, berpiztu eztabaida, baina beti buruan izan denboraren hauzia, mesedez. Hain zuzen ere, bota dezun puntu hori, bota izate oso puntu interesgarriak. Peio, esan dezun hori, eramaten gaitu orokorrean egon ohi den nahasmen moduko batera, ez? Errepresioa orokorrean hitz egiten delako, honelako kasu guztietan. Baina errepresio kasu guztiak ez dira horreinak, edo errepresio guztiak ez dute funtzio berbera, edo halakoak adibidez, adibide ospetsuak entzutegatik. Gure kasua, elbundoko reportaje horren kasua, nahiko kolpe txikia deitu daiteke erlatiboki, ez? Egon da, adibidez, Generalitateko Kataluniako gobernuaren erdia kartzelan egon da. Claro, hori oso kasu gogorra da, errepresioa bezala ditu daiteke ere bai, baina ez du betetzen, adibidez, Matxinek hasieran botatzen zuen ezaugarri hori, ez du betetzen programa komunistaren, oinarriaren baiten, eraikitako jarrera politikoa, ez da. Orduan, kasu guztia dira errepresioak, nola ezberdindu daiteke, errepresio motak daude, nola egiten dute. Hori oso gai interesgarria da, hasiera pello igual ez. Beste auzi bat, litzateke, kasu hauek, zuk aipatu dituzun, Kataluniako auziarekin eta konparatzea. Nire ustez hor, eta ez dakit konparituko duzuen, baina irakurketa, egiten duen irakurketa da, berez horiek ez direla errepresio kasuak. Hau da, guk errepresioa klase eraso bezala ulertzen baldin badugu, hau da, langileriaren antolakuntza politiko independentaren aurkako erasoa zuzen bezala, eta eraso sistematiko bezala. Ulertzen baldin badugu, diferentziatu behar dugu hori, nahiek aipatu den ere, burgesiaren alderdiaren baitan dauden espresio edo bloke politiko desberdinen artean gertatzen diren gatazka eta konfliktoz, ez? Eta hau uste ere argigarria izan bat duela, komeni dela erremarkatzea, desberdina dela honen inguruan egiten duen kontzeptualizazioa, eta gero beste gauza dela konflikto edo auzi horiek hartzen duten dimensio tensioa edo inkluso violentzia, ez? Azkenari tiraka, hau da, burgesiaren bloke politiko desberdinek dituzten konfliktoetetik tiraka, izan nintzakegu eskala txikian edo tensio maila txikian gertatzen direnak, eta gero maila gorakorrean, Kataluniako auziak kasu, nola RC eta PDK-teko politikari batzuk, auzidetek nazionalen zuzenean epaituak izan diren, eta horren beste espresio bat idateke, eskara handia gora joanez, gerra interimperialistak, ez? Azken finean nik uste, zentzu beran ulertu behar direla, diot, konzeptualki, gauza bat izango izatekerako nire ustez. Burgesiaren alderdiaren baitan, ez? Espresio hien baitan edo, bloke politiko hien baitan, dauden beuren arteko auziak edo talkak, eta estetik errepresioa, hau da, langileriaren independentzia politiko horren kontra, hau da, potentzial komunista daukan espresioen kontra erabiltzen den eraso sistematikoa, ez? Audientzia gidatzearen pixka bat, honek ez dio kentzen kasu horiek izan dezaketen kalteari. Ados nago, eta uste hori argikatu behar duela, nire izari konfliktizatzen hori, enaizari zentzu horretan pisua kentzen edo horiek izan ditzaketen ondorien inguruan nolabait postura negatibo bat hartzen, baizik eta horiek nik uste gertatzen direla, baina konzeptualki nik uste dut gauzi desberdinak direla. Analisi politiko kontu bat dela. Exacto. Horretara joan nahi duen bai. Inork zerbait ditu nahi badu, gauzi guztion inguruan. Bestela, sartuko gara gaian era orokorrago batean. Hitz egin dugu errepresio kasu zehatz batez, kasu honetan mugimendu sozialistaren inguruan egon den errepresio edo kriminalizazio kasu hortan. Sartu gara errepresioan orokorrago, alde batetik Euskal Herrian ematen diren aurreko ziklo politikoaren baldintzen ondorioz, eta baita ere orokorren ematen den errepresioen izaera beste kasuetan sartuta eta errepresio mota duen edo halakoak. Eta orain sartuko gara, are zentzu orokorrago batean bortizkeriaren gaian.
hau da, gizarte kapitalista, bortizkeria orokortu batean oinarritzen da, espresioa une oro eta toki guztietan aurkitu ditzakegu, eta errepresio bezala ezagutzen ditugun fenomeno horiek horren baitan sartzen dira, baina bortizkeria gizarte kapitalistak eragiten duen eta agente aktibo bezala ikusita estatu burgesak eragiten dituen bortizkeria kasuak askoz ere anitzago dira, nola izateko ez, igual kategoria horren baitan sartuko ez liakenak. Orduan, batez ere errepresiorik elementu kontziente edo planifikatu bat gehitzen badiogu. Nola ematen dira bortizkeria hau gizarte kapitalistan, nola ematen den espresio oso anitzak, espresiorik nola sostengatzen dira, ze paper daukan estatua guzti horretan, eta batez ere, eta garrantzitsuena, segurazki mami politiko ateratzeko guzti honi, nola sostengatu daiteke horren violentoa edo lako bortizkeria orokortua daukan gizarte bat, horren normalizatua daukana bortizkeria guzti hori egotea. Bueno, bloke honetan sartu gaitezke. Bortizkeria hitz egin, estatu kapitalistaren funtzioaz, hegemonia kultura horretaz, nahi zuen moduan, sartu zaitezketa ja. Bai, nik igual hor nahiko nukeen abardura txiki bat gehitu, iruditzen zaidalako egon garela hitz egiten modu apur bat nazian, bai kriminalizazioaz eta bai errepresioaz, eta iruditzen zait apur bat mugatu behar dela zertaz hitz egiten dugun, hitz bakoitza erabiltzen dugunean. Alde batetik ere uste dudalako kriminalizazioaz hitz egin izan dugula batez ere bere aspektu politikoenean, baina gaur egun gizartean indarren dagoen kriminalizazioa ez da bakarrik horretara mugatzen eta ere gehiago nagusia den kriminalizazioak ez dauka gaur egun edo orain arte hitz egin dugun kriminalizazioaren aspektu politiko-estrategiko hori. Zentzu horretan nire ustez kriminalizazioa beharrezkoa da bortizkeria kapitalista bere horretan mantendu alizateko, ze burgesiaren hegemonia ziurtatzeko edo munduaren antolaketa burgesa bere horretan mantendu alizateko beharrezkoa da non dauden limiteak zehaztea. Hau da, alde batetik gizaki sozialek barrenatu dezagun zelan jokatu behar dugun eguneroko bizitzan, ere beharrezkoa da zer egin behar dugun esatearekin batera, zer egin beharrez dugun seinalatzea. Horretarako burgesiak baditu iritzi sortzaileak edo ideologia sortzen duten zenbait aparatu, izan hezkuntza sistema, estatua bere osotasunean edo eta alderdi sistema, zeinak marrazten duen zelan jokatu beharrez duen gizakia sistema kapitalistan. Zentzu horretan nire ustez kriminalizazioak badauka funtzio disiplinatzaile bat. Horrekin lotuta ere uste dut gehitu behar dela, badudela zenbait kolektibo edo talde sozial daukaten posizioagatik sistema kapitalistan estrukturalki daudenak kriminalizatuak, euren klase posizioak egin batean ukatzen dielako gizarte kapitalistak sortzen duen ideal horretara heltzea. Esate baterako migranteak, gazte langileak eta bar. Hor ere, aipatzekoa da, aipatu ditudan iritzi sortzaile diren aparatu hoien bitartez, zelan burgesiak sortzen duen iruditegi bat, esate baterako 2008ko krisiaren ondorioz gazteria langilaren kasuan ninia izatearena, edo koronavirusaren asunto guztiarekin ere, zelan gazteak arduragabe hutzak direla, eta horrek justifikatzen du, edo hori bere horretan irustez bada kontrolerako mekanismo bat, entantoke baimentzen duen eta sozialki justifikatzea albidetzen duen ondorengo eskuhartze errepresiboak. Horregaitik nire ustez errepresioa izango litzateke horrekin harremantzen den eskuhartze edo violentzia estruktural agerikoagoa. Matizazioa erra eskertzen da, egia da, oraintxe horretan hitz egin dudala errepresioaz eta kriminalizazioaz
gauza berbera izango galira bezala, eta de hecho matizazio hau oso ondo datorkigu, zera intzingo duguna entzun ere da normalizazioa edo bortizkerien normalizazio hori, ez? Lehenengo bortizkeria zorokoren itzen dezakegu, ze kasuistika espresio ematen diren. Bai, hainbatetan erabiltzen den metafora ja kasi igatu hori erabilita esan daiteke izebergaren beko zatia zitzeita dagokula orain ez da, lehenengo zatian hitzein dugu puntaz, edo kasu batzutan nabarmenena errepresio horretaz, baina violentzia sistemikoa dela esaten dugu eta horre burura datorkigu bai etxegabetzeak, edo etxegabeak, kalean dauden etxegabeak egunero jasaten duten violentzia, hor datozki niri burura baita ere, jubilatu arte bizitza osoa pieza bat egiten mugimendu mekaniko batzukin pasatu, egunean 8 orduz eta 60-65 urtetara zizkoik nahi iristen dian langilea. Lehen etorkinak aipatu ditugu. Bai orain hainbestetan ateratzen da muga hori pasatzerakoan sufritzen dituztenak eta guzti horiek igual badia hori esan dakoa urazpian geratzen da izebergan zati hori eta hainbestetan ikusten ez dana ez da, baina hor daudenak eta ondo esan bezala horregotea beharrezkoa dana beste guztia mantenduko den bada. Bizikaren mundu honetan bortizkeria ukatzen duena ametxetan dago, hori argi dago, baina nola sostengatu daiteke bortizkeria guzti hau, ez? Sarreran esan dudan bezala, nola da posible, ze mekanismoen bitartez, da posible bortizkeria guzti hau normalizatzea edo egunerokoan aguantatu alizatzen hori? Nik hor aipatuko nuke, esan duzu bizi dugun mundu honetan bortizkeria arbuiatzen duen hori estruktar bat dela, lekuz kanpo dagoela, baina justo bizi garela, bortizkeriaren aurkako diskursoa totalmente hegemonikoa den gizarte hiperviolento batean, ez? Nik esango nuke gaur egungo Europar gizartea zerbaitek ezaugarritzen badu, beste ezaugarri askoren azetan, da violentziaren edozein espresioren kontrako jarrera irmo batek. Esan dute, edozein violentzia espresio txiki ere arbuiatzen da edo salagarria da. Horrek izkutatzen duena da, makinek azaldu bezala, atzean dagoen violentzia sistemiko guzti hori nolait istripu kontsideratzen dena, ezbehar kontsideratzen dena, nolait kontrolatu ezin daiteken fenomeno modura sailkatzen den guzti hori. Enork hil ditu koronavirusaren txertoaren patentea mantentzen delako hil diren, edo hiltzen ari diren amarnaka, milaka pertsona guzti horiek. Hil ditu sorteak, edo hil ditu kapitalismoaren logika hori ez da ikusten. Nola zergatik ez da ikusten? Ez da ikusten kapitalismoak badaukalako hegemonia kultural oso, hau da gure mundu ulerkera bera kapitalismora mugatua dago eta kapitalismoaren ondorio diren fenomenoak aurkezten zaizkigu naturaren fenomeno bailiran. Eta uste hori dela garatu beharreko kontzeptua, hegemonia kapitalistarena edo kosmovizio kapitalistarena ekidak deitzen duen bezala. Oso adoz, puntualizatzearen niri oso argigarri duten zait adibideen bidez, demostratzarena, peiok oso adibide polita jarri ditu. Akaso errepresioari lotuta, lehen dugun gaia izanik, izan daiteke beste bat poliziaren existentziarena, ez? Haude hauzi batzuk inork ez dituenak zalantzan jartzen. Berez, gertatu beharko balira bezala daude hor eta alartzen dira. Inork ez du poliziaren existentzia bera zalantzan jartzen. Poliziaren eskuartze bat, edo agian gehigarri izan daitekela salatzera iriz gaitezke, baina zailtasun handia daude orokorrean, ez? Kultura edo mundu ikuskera burges, edo kosmovizio burges horren baitan, halako auziak identifikatzeko. Beste adibide batzuk ere jarritzakegu, ez? Adibidez, etxebizitzaren auzian, akaso errepresioan gaitik edo gorko gaitik aldenduko nahiz, baina niri nahiko argigarria iruditzen zait. Etxebizitzaren auzian, mundu ikuskera burgesaren baitan, zalantzan jarri daiteke alokairuaren prezioa, altuago edo bajuago izatea, baina alokairuaren kontzeptua bera ez da inolaz ere zalantzan jartzen, ez? Nola baiteko arau batzuk edo nola baiteko ez da egiten, nola esan, postulado batzuk daude eta horiek gainitzeko zailtasun nabariak agertzen dira. Egia da, noizbeinka bai gehiagizkotasunaren kontrakotasunak edo bai ematen direla, argiaren auzian bezala, ez? Bestela nola lorezakegu, jendea argiaren igoraren kontra
kalera ateratzea, eta baina bai egia dela, gehiagizkotasunak normalean identifikatzen direla eta neutralizatzeko saiakera egiten dela, baina inoiz ere mundu ikuskera burgesak edo sistema kapitalistaren baitan oinarrizkoak diren elementuak zalantzan jarri gabe, ez? Eta hori dugu gaiera igual bueltatuz ere, azken finean guk egin beharreko ezinbesteko tarea bat, ez? Guk irautza prozesua ari garenean, edo benetan proiektu politiko bat ez ari garenean, ulertu behar duguna da ezin duela gure aktibitatea auzi politikora edo eremu politikora mugatu, eta beharrezko duguna ere pixkanaka eta modu eraginkorrean kosmodizio burgesaren edo mundu ikuskera burgesaren nolabaiteko neutralizazio ariketa bat egin eta mundu ikuskera sozialista edo komunistaren garapena edo burutzea. Giderik eitzeko edo? Nik igual lor, esan nahiko nuke Goiatzek esan duenaren hildotik, iruditzen zait matiz interesantea dela, batzutan ematen duelako hitz egiten dugunean kosmozio burgesaz edo mundu lerkera kapitalistaz, per se, ez da izan esan, kritikotasuna onartzen ez duen edo errealitatean dauden arazoak seinalatu ezin dituen ulerkera bat eta sari garela, eta ez da inbeste hori esan da, gaur egun krisi testuinguru batean bizi garen heinean askotan ezinezkoa da, nizta normalizatuta egon zenbait bortizkeri kasu, ezin da ez ikusiarena egin, jendeak kalean goze ziltzen ari delako, ez daukalako diru nahikorik argindar ordaintzeko edo dena delakoa. Baina hori iruditzen zait importantea dela, eta iruditzen zait parlamento burgesa horren isla gorena dela. Hau da, badaudela muga batzuen barruan onargarriak diren zenbait iritzi kritiko. Baina horiek gainditzen dutenean ulermen marko kapitalista edo bera gainditu behar dela planteatzen dutenean proiektu estrategiko serio batekin, orduan iritziak beraiek ere kriminalizatuak dira. Basate baterako ere, azken hilabeteetan ikusi ditugu zenbait pertsona, zenbait militante izan direnak ere, jasartuak izan direnak eta kartzelaratuak izan direnak euren iritzi hutsa esateagatik. Segundu batzu ditugu, azken interbentzio batzuetara. Akaso igual hor adibide batzuk ere eman dira, ez? Azken hilabete hauetan Haselen auzia, gero Fon Silvaiz edo Twitterlari bat ere, esaten duenatik baino, akaso daukan irismenagatik ere, ez? Epaitua izan dena. Bere jarraitzeko kopurua... Alako zerra izan, ez? Hori dinoko nik ere gurran bai. Eta, bueno, izan daitezke, ez? Aipatutakoaren adibide. Nik labur botako nuke hemendik ondorioztatu dezakegula zein den gure zereginetako bat, behintzat, militante sozialiston zereginetako bat, dela kapitalismoan pentsa ezinak diren gauza horien aldarrikapena egin behar dugula, da, poliziarik gabeko gizarte baten aldarrikapena, etxebizitza doainik, argia doainik, mugimendua doainik, peajerik, gasolinare doainik izan den gizarte bat. Egungo. Eskarrak Goiatxe dugula salbatzeko. Hori da seinalatu nahi nuenaz. Askotan, kapitalismoaren baitan posible ez diren soluzio horiek, horregatik deitzen dugut askotan utopiko, bideragarriak direla programa komunistaren baitan, vigente dagoela programa komunista, eta zentzuretan guri dagokigula bai errepresioaren auzia, baina bai beste zenbait auzitan ere erroko soluzio horiek planteatzea. Nolabait, proletaroaren, langileriaren kapa zabalei soluzio erreal bat eskaini desaiakogulako, ez? Kontua ez da jendeak ordaindu ditzaken 80 euro hilabete amaieran edo 120 edo 200, baizik eta denona den ondasun bat doainik izan beharko lukeela jendeak. Nahiko bilutzu du amaiera, irutzen bat egizue. Hobek izugu egingoa. Hain zuzen ere, laburtzearen programaz, programa guztietan bukatuko dugula programa komunista hitz egiten, Europan ere bukatu genulako, eta nahiko amaiera proposa politikoki, ez? Egin dugu progresio bat, errepresio kasu koiuntural batetik, kasuntan El Mundoko artikuloa izan zitekena, errepresio orokorrean azaltzera,
eta errepresioaren atzean dagona dela bortizkeriaz betetako gizarte bat, eta horrek sostengatzen duen hegemonia kultural moduko hori, ez? Nahiko azkar bada ere, hori izan dira errepaso dituen puntuak. Eta ondori politikoa, hau esan nire maikideak, baina errepresioaren izaera sistematikoa eta bortizkerien izaera sistematikoa. Ez direla akats batzuk momentu jakin batean eskutatik jundelako gertatu direnak, edo kudeaketa polizial txar batengatik, edo kazetari baten praxi oker batengatik, baizik eta sistematikoki gertatzen den zerbait dela. Eta hori da azpimarratu behar dena, ez? Akats puntualak izango balira, aurpegi hona jarri eta listo. Ni milioika irakurri dituen egunkari baten ateran da nire aurpegia eta nire datu pertsonalak gezurrak esatzen, baina akats puntual bat izango baliz, esango nuke, argazkien gutxinez nahiko guapo atatzen naiz eta horrekin ondo geratzen naiz. Baina realitatean ez da horrela. Da sistematikoki erabiltzen den indarkeria bat, sistematikoki existitzen den bortizkeria bat, eta hori sustengatzen duen konsensu politiko eta konsensu soziala, aurreiritzea nola esango nuke sentido común deitzen dela, ez? El menos común de los sentidos. Pues en realidad es el más hegemónico, ez? Hori esango nuke. Horrek sortzen duen egoera politikoan edo programa apurtzaile bat jartzea, ez? Programa komunista, pellok esan bezala. Honekin amaiera emango genioke, ez badago zer gehitzeko, nik uste ja nahiko bolibilatu dela. Beraz, beti bezala, eskerrik asko entzuteagatik eta hurrengo programan ikusiko gara.